Garbi dago azken urteetan egin duen bilakaera euskararen ezagutzak eta erabilerak handia dela, Araban batez ere, eta horrekin oso harro gaude. Gizarteak erantzuten ari delako, nolabait esateko, beraien gogoarekin edo euskararen ezagutza hori eta bizitzeko aukera hori lortzeko, ezta. Azkeneko datuek ematen diguten realitatea da, 80% gora ulertzeko gai dela gaztea, 35 urtetik berakoa, eta horrek nolabait ematen digu gazte horiek eta gaztetxoak ze bide egingo duten aurrera begira. Ez bakarrik hezkuntzan, baita ere, gero lanbide heziketa amaitzen denean ere enpresatara joango direnean. Enpresatako egonalditara joatean, komeni zaie ikasten ari diren profesional izango diren horiei, euskaraz egitea praktikaldi horiek ere, zeren horrek nolabait baldiatuko die, titulazio bat ere bai, eta ezinbesteko izango denak gero profesionalak bihurtzen direnerako. Lantokiko praktikak euskaraz egitea ikasleentzako bere horretan onuragarria da. Izan edozein eredutan egonda ere. Eredukoentzako noski, bereiek ikastetxean ikasi dutena, bere hizkuntza horretan lan munduan praktikan jartzeko aukera ematen die, eta praktikaldiaren beste alor guztietan moduan ikasi dutena hor martxan jartzeko bitartekoak eskaintzen dizkie. Mendizabala ikastetxean lantokiko prestakuntzak hurbiltzen diren heinean, eredu guztietako ikasle guztiei, email bat bidaltzen diegu, eredukoei azaltzen diegu izatez, beraiek lantokiko praktikaldiak euskaraz egin beharko lituzkatela, baina beti ez dela posible, enpresetan instruktore euskaldunak ez badaude ezinezkoa izaten delako, baina ahaleginduko garela instruktore euskaldunak aurkitzen. Eredukoa izaten zaie, nahiz eta beraiek ereduan ikasi, beraiek nahiko balukete. Eta enpresetan aukerak egon izan ezkero, lantokiko praktikaldiak euskaraz egiteko aukerak izan ditzaketela. Hasi ginen aztertzen nola urte batean egindako lana rentabilizatu. Eta hor, iruditzaigun ideia ona zela erregistro bat sortzea, ziklo bakoitzean praktikak euskaraz egiteko aukera eman zuten instruktore horien erregistro bat jasotzea. Urteriko urte gordeak gelditu daitezen eta hurrengo urtean hortik abiatzeko. Dakigunean ikasleak ze praktikalekuetara joaten diren, aldiro guk harremana daukagu, tutoreak gure ikasleekin, eta bilera horiek erabiltzen ditugu tarteko ebaluazio baterako, eta bide batez baliagarriak dira baita ere beraiek euskararekin daukaten harreman hori baloratzeko, ez? Enpresetan ez daukate instruktorearekin bakarrik harremana, beste hainbat personekin, beste hainbat lan taldetan badaude. Eta bilera horietan nolabait ere erregistro bat hartzen dugu, dagoeneko badaukaguna instruktorarena alegia ea euskalduna dan edo ez, baina baita ere nolabait ere baloratzen da ikaslea dagoen enpresa horretan eta harremana daukan beste monitore, beste lantaldearekin zer nolako aukera duten euskaraz aritzeko. Instruktore gisa egiten dugun lana normalen izaten da, tutore batek egiten duna nola baitere, saiatzea bere praktikaldia moldatzen. Alde batetik berak, ekoizpenetxeak izan ditzakeen beharrak eta asetzen laguntzeko, eta bestalde berarentzat ere formazioa izan dadin. Ni lantokiko prestakuntza indet, hemen Maluta Filmzen. Bideoek editatzen, gero entrevista batzuk grabatzeare jungea, eta kamera modun ibili naiz. Lantokiko prestakuntza euskaraz indet, hemen dana euskaraz itea, enpresa honetan. Zenbat eta hizkuntza gehiago jakin, orduan da ate gehiago irikitzez zaizkitzu lan mundu mailan. Aukera asko eman aldizkigu lana bilatzeko eta horan, ez bakarrik ikusentzunezko arloan edo, bai kirolen arloan, bai edozein lan arloan. Beraz, uste dut euskara oso garrantzitsua izango litzatekeela hori. Aukera gehiago izateko eta oso onuragarria izango litzatekeela bai. Euskadi mailan eta euskaraz jakitie lan munduen ate gehiago irikitzez zaizkitzu, ze ez dago jende asko esango dugu euskaraz dakina. Orduan euskaraz jakite horrek, lan iteko aukerak gehiago zuertako zaizkitu, erderaz bakarrik jakite bazu. Por ejemplo, entrevista diktita jute baldin bakea euskarazko aktore bati, gustoa hau itegu euskaraz, erderaz baino. Eta orduan hortan plus bat bezala izango zen euskaraz jakitie, eta lan hori euskaraz itea. Kirol legea eta lanbideena onartzeko zegoen aurreko legegintzaldian atzeratu eginda, baina nik pentsatzen dut legegintzaldi honetan aterako dela. Eta hor jasotzen omen da, adierazi zaigunez,
hortik ateratzen diren profesionalek eta gazte eta gaztetxeekin lan egingo duten horiek B2 maila edo atalaxe maila edo bezala ezagutzen den maila hori eskatuko zaiela. Hau da, beraiengana hurbiltzen den edozein umek eta gaztek euskaraz egiteko aukera izan behar duela eta beraiek jakin behar dutela hori erabiltzen. Zerbitzu hori eman ahal izateko. Hizkuntza gaitasun agiri bat lortu dezakete B1 erdi mailako zikloetan, B2 goi mailako zikloetan, baina horretarako zikloaren orduen erdia euskaraz egin behar dute. Lantokiko praktikaldiak euskaraz egiten duten ikasleek lor dezakete B1 edo B2 zikloaren mailaren arabera. Eta horrek balio erantsia sortzen dio praktikaldiak euskaraz egiteari.